Gantek dituen ia 250.000 biztanleetatik 55.000 ikasleak dira. Gante 9. mendean sortu zen Flandiarko Balduino lehenak gaztelu bat eraiki zuenean, Liz eta Eskalda ibaien ertzean, San Pedro eta San Baboren abadiak bikingoen erasoetatik babesteko. Belgikako bigarren hiririk populatuena da, eta herrialdeko bi hiri turistikoenen artean dago, Brusela eta Brujas hirien artean. Gantek kanal sare interesgarria eta Erdi Aroko hirigune eder bat ditu. Bertan kanaletako kaiak, plazak, elizak eta 91 metroko kanpandorrea nabarmentzen dira. Mila 313an eraikia, dorre honek hiriaren autonomia eta Erdi Aroko gremioen botere izugarria sinbolizatzen ditu. Katedrale honetan bataiatu zuten Carlos Bosgarrena. Ban Eyck anaien bildotz mistikoaren adorazioa, margolanaren erretaula katedral honetan dago. Gutxienez dozena bat aldiz lapurtu dute, eta historian gehien lapurtu den artelana da. 1980ko hamarkadan, Gantek zaharberritze handia egin zuen. Turismoa erakartzeko asmoz, bere bizilaguna den Brujasek jada egina zuen bezala. Gaur egun turista eta bizilagunentzako bizitza handiko kaleak bihurtu direnak. Erdi Aroan merkataritza jardun handiko Ganteko portuko ubidearen kaiak ziren.